Eskerrik asko. Bueno, Pellok esan duen bezala gramatiken auzi batzuk da, hitzaldi honen izenburua, auzi asko daude, ez dut izango astirik ziurrenik guztiez hitz egiteko, saiatuko naiz neure burua zorrotz kontrolatzen eta iritsiko geran puntura, eta egunen baten hitzaldi hauek argitaratzen direnean, emango dut gainerakoen berri. Zertaz ari garen jakiteko eta gaur goizeko hitzaldiek zer emango zuten eta nondik nora joango ziren jakin aurretik, hau prestatzen ari nintzela pentsatu nuen, ikus dezagun nola definitzen duen Euskaltzaindiaren hiztegiak gramatika hitza. Eta gramatikan bi adiera ematen ditu, bat lehen, beraz garai bateko gramatik ez ari gera, hizkuntza bat zuzen hitz egin eta idazteko arauen multzoa. Beraz guztiz ikuspegi normatiboa duena. Eta bigarren adiera gaur egun, beraz gaurkoa, hizkuntza jakin baten osagaien azterketa eta azalpena. Horrek ez du esan nahi gaur batez ere hizkuntza gutxituetan edo estandarizazio prozesua erabat osatu gabe dutenetan arauak emateko presiorik ez dagoenik edo batez ere Euskaltzaindia edo akademia bat baldin bada gramatika bat argitaratzen duena, hor azaltzen dena preskripzio edo arau moduan ulertuko ez denik, baina gaur gramatikak batez ere dira hizkuntza jakin baten osagaien azterketa eta azalpena Euskaltzaindiak esana. Eta azalpen eta deskribapen horretan, goizean entzundako gauza batzuk ekarri nahi ditut ona, Ignacio Boschek esan digu, síntesis de la investigación contemporánea, horrela definitu ditu gramatika modernoak, no son obras de autor, beraz, gaur eguneko ikerketen bilduma da, beraz, egindako ikerlanak oso kontuan hartu behar dira, eta beste gauza bat ere aipatu du gaurko gramatiketan, azaltzen direla, gramatika tradizionaletan azaltzen ez ziren kontzeptuak, edo modernoak direlako, ikertu gabe zeudelako, informazio egitura esate baterako, inakusatibitatearen inguruko kontuak, lehen mailako eta bigarren mailako predikazioa, horiek guztiak aurkituko dituzue hor dagoen proposamen horretan, eta Jean-Marie Gauk ere esan digu hain zuzen ere egindako ikerlan ugariren ekarpenak jaso dituela gramatika, katalaneko gramatikak. Beraz, bide horretatik azpimarratu nahi ditut zenbait gai, tagit berriagoak izan daitezkenak, baina gaur egun ezinbesteko ikusi dituenak batzordeak hainbat kontu, eta nahi baldin baduzue zehar lerroak edo zehar kontzeptuak direnak gai bat baino gehiago ukitzen dituelako. Beraz, hizkuntza, gure kasuan euskera, ez da asko aldatu Axularren garaitik ona. Axularren perpausak eta esamoldeak oraindik ere eredu hartzen ditugu, eta gure azalpenetan adibidetzat ematen ditugu, hor oso ondo ikusten dugu geure burua euskera mota horretan. Baina, hizkuntzako gertakariak azaltzeko modua, ez dakit errotik aldatu den, baina nabarmen aldatu dela bai. Eta horren adibidetzat, hain zuzen ere, eskuartean duzue hitz ordena informazio egiturari buruzko kapitulua, nahita aukeratu dut Astarloak, hasi gera, 1863, 1883 eta 3an, bere apologia de la lengua vaskongadan ematen duena. Bere garaiko terminotan eta bere garaiko helburuarekin eta bere garaiko helburua azken batean apologia egitea zen, eta esatea euskera zela hizkuntza jatorra aldaketarik izan ez zuena, eta momentu batean dio, eta gaztelaniak eta frantsesak jakingo dute zertan aritu diren, eta auskalo zergatik aldatu dituzten, zemen benetako ordena eta aldatu ez dena eta jatorrizkoa gurea da, beraz gugera gainerakoak baino hobeak, horrela ulertu behar ziren garai hartako, gramatika esate ez dakit asko esatea da, baina azken batean baziren, hizkuntzaren arauak eta perpausak osatzeko moldeak deskribatzeko erabiltzen zituzten tresnak. Eta Astarloak badu parte bat, reglas para la colocación de las voces en los conceptos vascongados. Hau da, hitz ordena.
3 arau ematen ditu. Primera regla, orden natural. Orden natural horretan badago parte bat, horrela idatziz jarri nahi ez dudana, gizonezkoa emakumezkoaren aurretik, hori dalako ordena naturala, adibidez, eta gero ordena naturala zer dan, el sustantivo, que da cuenta de las esencias, de no sé qué, no sé cuántos, adjetiboa baino lehenago, eta ondoren artikulua, eta ondoren posposizioak, eta posposizio hitza darabil, edo beste momentu batean adverbioa eta ondoren aditza. Hori da berarentzat ordena naturala. Hori da guk gure kapituluan esaten duguna sintaxiak berak badu sintagmak antolatzeko modu bat, urrenkera finko bat dakarrena. Hori beste modu batean, baina oso ondo deskribatzen du astarloak, gaur ezin dugu esan orden natural denik hori. Bigarrena, orden ministerial. Eta orden ministerial dia azken batean gaurko funtzio sintaktikoak. Eta orden ministerial da gaurko ordena neutroa nolabait esateko. Eta orden ministerial hori zein da? Semiak maitetuten dau aita. Aita izango litzake ordena naturalean semia baino lehenagokoa, baina hemen zergatik azaltzen da semiak, porque la voz semia hace la función de agente superior a la de paciente, que es el ministerio de la voz aita. Beraz, beste modu batera esan da, argumentuak eta kasu egiturak hemen daude. Ergatibo sintagma, absolutibo sintagma, agentea, pazientea hemen daude, garai hartako terminotan kontatuak. Orduan berriro esango dut, gaurko gramatika baten eginkizuna zer da? Gaurko marko teoriko homologagarri batera ekartzea hau guztia. Eta hirugarrena, barkatu, hoietan, funzion ministerial, orden ministerial horretan, 8 funtzio bereizten ditu, 4 primarias y 4 secundarias. Las primarias, agente, paciente, recipiente y posesor. Pello Salabururen kapitulua ikusten baldin baduzue, ergatiboa, absolutiboa, datiboa eta genitiboa. Baina horrelaxe, aldatu terminoak eta deskribapena eta zer kontatzen ari dan, klak. Y 4 secundarias, hau da, adjuntuak, posposizio sintagmak gehienetan, eficiente, final, instrumental y material. Damos en nuestros conceptos por el orden ministerial a los agentes, a los recipientes y al último a los pacientes, nor, nori, nork. Ordena neutroan, ergatiboa, zehar objektua eta absolutiboa. Horrelaxe. Y tercera regla, orden de movilidad, galdegaia. Ordena neutroa hausten da, beste guztien gainetik zerbait azpimarratu nahi dugunean, superior al natural y al ministerial. Gizona agentea izan arren, eta emakumea pazientea, ez du adibiderik ematen, baina gizonak emakumea ikusi du edolako perpaustonto baten, gizona será colocada con posterioridad a la voz emakumea mujer si esta es el móvil primero de la oración. Hau da, emakumea baldin bada azpimarratu nahi dena, emakumea ikusi du gizonak, hori da nolabait azpimarratuko duguna. Eta hau da beste bien gainetik garrantzia duena. Hau da, bete-betean, gaur hitz ordena kontatzeko euskerak behar duena. Ez dugu 3 ordena aipatuko. Beraz, gaur egun hizkuntza jakin baten osagaien azterketa eta azalpena baldin bada, gaurko gramatiketan ohikoa den hizkuntzan egin eta kontatu behar dira azterketa eta azalpen horiek. Eta berriro esan, zer euskeraz gauzak nola egiten diren deskribatzeko oso zur eta zuzen ibili zen astarloa, baina kontatzeko modu horrek ez du balio. Eta orduan arkitu behar da, gaur jendeak eta ofiziokoak edo ofiziokoak izateko bidean direnak eta unibertsitateko ikasleak edo hizkuntza kontutan zerbait dakitenak ulertuko duten zerbait. Beraz, gaur behar duguna izango da hizkuntzalaritzako kontzeptuak
bere ganatzen dituen gramatika bat. Eta gaurko gramatikek zertaz hitz egiten dute, edo ze kontzeptu erabiltzen dute, argumentuak erabiltzen dituzte, aditz psikologikoak erabiltzen dituzte, buru funtzionalei buruz hitz egiten dute, eta euskeraz, berriro esan, 400 urtean gehiegi aldatu ez den hizkuntza hori deskribatzeko, eta hor aukerak egiteko variazioaren eta normaren edo gomendioaren artean aukerak egiteko gauzak termino hauetan kontatu behar dira. 2. Termino hauetan kontatu behar dira eta ondo ulertu behar da ze kontzeptu erabiltzen den gertakari jakin bat azaltzeko inguruko hizkuntzetan. Euskeraz, benetan gauzak nola diren jakin nahi baldin badugu. Ez dut hemen sartu, baina esate baterako hitz ordenaz hitz egitean, Astarloak esaten zuen, euskera da, gauzak benetan ondo egiten dituena, eta gaztelania, eta hau da, galdegaia eta osagaiak mugitzeko aukerarik ez duten hizkuntza horiek, eta gaztelaniak hainbestean, frantsesa gutxiago, inglesak zerrezanik ere, horiek oso gaizki. Eta beraiei jakingo dute zer egin duten edo zergatik aldatu duten, ze jatorrizkoa eta ona gurea zen. Orduan, gauzak gaur ez dira horrela kontatzen, gaur onartzen da hizkuntza bakoitzak dituela bere baliabideak informazioak kudeatzeko, eta hor gutxienez inglesez eta beste hizkuntza batzutan aipatzen dira topic fronting, left dislocation eta cleft sentences. Eta hori ondo zer den ulertzen ez badugu, euskeraz nekez egingo dugu deskribapen on bat, beste hizkuntza batzuekin konparazioak egiteko balioko digunik, eta ikusi ahal izango dugu benetan diferentziak nun dauden eta ez dauden, baina berriro esan hori ez da hemen sartu dudan zerbait. Beraz, horrek guztiak eskatzen du terminologia egokitzea, eta jakitea guztiok kontzeptu berak erabiltzen ari garela, eta modu beretsuan ulertzen ditugula kontzeptu horiek. Nik hemen prestatu dudana, eta berriro esango dut, ez dut izango astirik hau guztia garatzeko, baina zerbait esan nahiko nuke hitz ordenaz, argumentu egiturak, eta argumentu egitura horrek ze eragin duen ez bakarrik aditzen sailkapenean baita eratorpenean ere, eta gaur egun ez dugu egingo morfologian deskribapen taxuzkorik hori kontuan hartzen espaldin badugu, eta ez dut uste astirik izango dudanik, baina bestela egunen batean irakurriko duzue, adjektibo referentzialak edo erreferentzia adjektiboak, eta horrek tar atzizkiaren deskribapenean ze eragin duen. Eta adjektibo erreferentzialak bereziki aukeratu dut Ignacio Boskek eta Karma Pikallok, duela gutxi hilden Karma Pikallok, adjektibos referenciales, relacionales, temáticos, kontzeptu hori, klasifikatzaileak eta tematikoak hori sartu zutelako. Bueno, euskeraren gramatikan beraz gaur nola kontatu dezakegu edo zer esan dezakegu hitz ordenaz. Hitz ordenaz nahi baldin baduzue muturreko deskribapen bat edo ikuspegi bat hartu dut, Astarloarena, tartean salto handi bat egin dut, altu berena, horrek oso urrun eramango gintuzkelako, eta ez nuelako horretaz bakarrik hitz egin nahi, baina gaur egun gramatikak ikusten baldin badituzue, argi dago gramatiketan hitz egiten dela hitz ordenaz eta esaten dela hori informazio egitura dela. Beraz, hizkuntzak komunikatzeko diren neurrian, esaten dugun horrek badu egitura bat, sintaxi egitura, perpausez osatua dagoena, eta perpausoien bidez informazioa ematen dugu. Beraz, perpaus batek badu bere sintaxi egitura eta badu bere informazio egitura. Bi azal dira nolabait esateko bata bestearen gainean eginkizun diferenteak dituztenak, baina arreta jarri behartzaio bai bati eta bai besteari. Informazio egiturari begiratzen baldin badiogu, ohituak gaude gure artean ordena neutroaz hitz egiten, ohitua gaude esan nahi dut, azken urteetan leku batean baino gehiagotan azaldu da, ordena neutro hori hausten dugu neurrian ordena markatua dugu,
ordena markatuak galdegaia eta mintzagaia bereiztea eskatzen du. Ez dakit zenbateraino gauden ohituak mintzagaiaren barruan ere mintzagai aurreratua, mintzagai atzeratua, periferiara, baina eskuineko periferiara, edo erdiko mintzagaiaz hitz egiten. Eta horiek guztiak badira gaur goizean hitz egin dutenen gramatiketan ageri direnak. Edo gure artean behin baino gehiagotan aipatu den kontua zer gertatzen da ezezko perpausetan. Eta zer gertatzen da galdegaiarekin. Hor Mitxelenak hasieratik esate zuen, hau oso konplikatua da, ez dut hemen modurik ikusten argibideren bat emateko Mitxelenaren 81. artikulua ari naiz galdegaia eta mintzagaia euskeraz. Baina gaur egun ikusten dugu foco de la negación, foco de la afirmación, eta beraz, ezezko perpausetan ere inguruko hizkuntzetara begiratzen baldin badugu, baditugu baliabideak galdegaia eta ezeztapenaren fokua bereizteko. Ordena neutroan, eta hau da beste ezaugarrietako bat, goizean Pelok transitibo eta intransitibo aipatu ditu, hasieran lehenengo bertsioak idatzi genituenean SOA, subjektu objektu aditz, neu izan nintzen lehenengoa horrela idatzi nuena, eta gero erabaki genuen, hobe genuela, naiz eta testuan subjektu objektu aditz kontatu, sigletan edo laburpenetan behintzat, nazioartekoa zen zerbait, besteak beste derrizken lanetan hasierakoan SOV azaltzen delako. Bueno, orduan, gurasoek aurrei egia esan behar diete edo egia esatea komeni da, hori da zerbaiten berri eman nahi dugunean, modu neutro batean, gaur honesten duguna, behintzat euskara estandarrean. Artikuluan, kapitulu horretan ikusiko dituzue, zenbait ñabardura egin behar diren, ahozko testua den, kontaketa den, ze testu mota den, horrek sekulako eragina dauka, baina eman dezagun estandar neutro zerbaten hori da onartuko duguna. Baina, horrekin batera, badara mazkigu urtetxo batzuk, 2001-etik ona gutxienez, zerbait lehenago ere bai behar bada, zer hori konpletiboa baldin bada, eta pixka bat luzea baldin bada, gomendioa da hori aditzaren atzera eramatea. Beraz, irakurri dut gurasoek aurrei egia esatea komeni dela, ordena neutroa izan daiteke, hor ez dago elementu markaturik, baina hor objektuaren pareko den konpletiboa atzean. Eta horiek guztiak komeni da esatea. Nik ez dakit zuek ze esperientzia duzuen. Nik unibertsitatean gradua amaitzen ari diren ikasleak izaten ditut urtez urte. Honekin burruka izaten da lehenengo egunetik, aditza aurrean eman, aditza aurreratu, aditza aurrean eman, aditza aurreratu. Eta lanak irakurtzen ari zerala, konturatzen naiz, halako baten ere arnasari gabe gelditzen ari naizela, irakurtzen ari naizelako, eta ezin naiz aditzera iritsi. Ikaragarri kostatzen da, eta galdetu, eta hau, eta bai horrela esan digute aditza azken, esaten duzu, altube nun zauden. Baina hori, bereziki gainera, altuberen zale ezten gizarte baten, ez dakit, osmosi bidez edo nola gertatzen den, baina hori horrela da. Horrelako gauzak uste dut, Euskaltzaindiaren gramatikak esan egin behar dituela, eta bide batez jasotzen du, estilo liburu baten, ia guztiek aho batez gomendatzen duten zerbait. Galdegaia baldin badugu eta elementu bat azpimarratzen baldin badugu, hori aditzaren aurrean jarriko dugu, eta Mitxelenak esaten zuen bezala, unitate foniko bakar batean ahoskatuko dugu. Gero, beste gauza bada kontakizuna dan, ahozko testua dan, intonazioarekin zenbat gauza egin ditzakegun, eta orain badakigu mintzagai atzeratua ere badela, eta esan dezakegula ederra egin digu zure lagun zerri horrek. Hori da, gehitzen dugun zerbait, ez da galdegaia, baina amaieran eman dezakegun zerbait. Eta erdikoaz ja ez dut adibiderik eman. Ezezko perpausetan zer gertatzen da? Hor, geuk eglu bat eranskina argitaratu genuenetik, gero Juan Garziak antolatutako esaldiaren antolaera,
eta handik eta hemendik eta RAEren gramatika eta ikusita, azkenean ikusten duzu antzeko fenomenoak deskribatzen ari direla, eta saiatzen zera ikusten hori ze terminorekin edo zeri begiratuta egiten duten. Eta bada, lehenengo kontu bat, esaten baldin badugu galdegai, mintzagai, ordena neutro, markatu kontu hau, perpausaren informazioaz, beraz informazio egitura dela, eta ez sintaxi egitura, lehenengo galderak izan behar du nahi eta nahi ez, ze informazio ematen du baiezko perpaus batek, eta ze informazio ematen du ezezko perpaus batek. Eta, bueno, esaten dugu galdegaia edo baieztapen baten, ordena neutroa baldin bada, horrek esan nahi du, esaten dugun guztia, informazio berria izango dela, horrela modu neutro baten ematen duguna, bereziki elementu edo osagai bat azpimarratu gabe, eta osagai bat bereziki azpimarratu nahi dugunean, kontraste bat dagoelako edo, orduan galdegaia nabarmen markatuko dugula. Baina zer egiten dute ezezko perpausek? Ezezko perpausek tarteka, ez dute esango, ez diote galdera bati erantzuten. Badakizue, garai batean behintzat esaten zen euskeraz, beti galdera bati erantzunaz bezala hitz egiten dugula. Ze elementu da ez ezaguna edo ze informazioaren bila gabiltza, hori da aditzaren aurrean kokatuko duguna. Ezezko perpausak horrela antolatzen ditugu? Ez. Gehienak behintzat ez. Ezezko perpausetan gehienetan egiten duguna da, lehendik dugun informazio horretako daturen bat ukatu. Eta zerbait entzuten dugunean, esan ez barkatu, hori ez, beste hau, edo hori ez, bestea implizitu geratuko da. Beraz, ezezko perpausetan egin daitezke galderak. Eta galdera horiek kokatzen dira, baiezko perpausetan bezalaxe, aditzaren aurrean, ezkerrean. Galderak beti egingo ditugu, zergatik ez zara garaiz iritsi. Eta horren erantzuna izango da, Renfeko greba daolako. Horregatik ez naiz garaiz iritsi. Hori idazten dugunean ezin dugu bereziki nabarmendu, hitz egiten dugunean oso nabarmena da zer dan azpimarratzen duguna. Baina gehienetan ez dugu horrelakorik egiten. Egiten duguna da aurretik daukagun informazio bat edo informazio horretako zati bat ukatu, esate baterako ez dira oinez etorri. Horrek esan nahi du, baten batek esan dula oinez etorri dira, eta ez barkatu ez dira oinez etorri. Eta gero, gehitu dezakegu trenez baizik, edo orduan hor zer egiten dugu, ukagaia ez horren fokua zein da, kasu honetan oinez. Eta horren kontrastean gehitu dezakeguna da, trenez. Horrek ez du esan nahi, etorri ekintza ukatzen denik. Ukatzen dena da, oinez etortzea. Eta horretan, bai normalean, esaten zena, galdegaia da, adizkin nagusiaren aurrean kokatzen duguna, ez, perpausak laburrak baldin badira, adizkin nagusiaren aurrean kokatzen duguna, ukagaia da. Gure aldez aurretik daukagun informazio horretan, partekatzen ez duguna, edo egia ez dela dakiguna. Beraz, gauza komplikatuagoak dira, baina hitz ordenarena ikusi dezazuen, orden natural, orden ministerial, orden de mobilidad horretatik, ia 300 urte pasa ondoren, 300 ez dakit, baina, en fin, bai, gauzak zertan diran. Beste datu bat ezin bai, bost, bale, labur aipatuko dut. Pero el de movilidad tiene más, y como me mueva, bueno, ez, argumentuak. Argumentuak dira aditzak bere sare semantikoan dituen paper tematikoak. Eta paper tematiko horiek, normalean hizkuntza gehienetan aipatzen direnak dira, kausa, gaia edo pazientea, esperimentatzailea, hartzailea onuraduna, lekua, baliabidea, helburua, iturburua. Eta kontua da, argumentu horiek, gero, sintagmarekin egokitzea edo elkartzea. Eta agentea gehienetan ergatibo sintagma baten bidez adierazten dugu. Gaia
aditz psikologikoen kasuan estimulua ere izan daitekena, izan daiteke absolutibo sintagma baten bidez eman dezakegu, edo posposizio sintagma baten bidez eman dezakegu, baina baita ergatibo baten bidez ere. Aitzolek liburua irakurri du esaten dugunean, agentea Aitzolek da, oso ondo eskiatzen duzuzuk esaten dugunean, zuk agentea da, baina bi perpausoietan kasu batean bi argumentu daude, bigarrenean bakarra dago. Jon berandu etorri da esaten dugunean, hori absolutiboa da, pazientea da, liburua irakurri dut esaten dugunean, pazientea da, absolutiboa da, baina batean subjektu funtzioa betetzen du, bestean objektu zuzen funtzioa betetzen du. Postu nahi zure etorreraz esaten dugunean, ni da esperimentatzailea, absolutiboa, eta gaia da zeta posposizio sintagma baten bidez ematen duguna. Eta urak irakindu esaten dugunean, du aditza da, beraz, subjektua ergatiboa da, baina ergatibo hori barne argumentua da, ez da agentea. Eta gauza horiek guztiak ezinbestekoak dira, esperimentatzailea datiboko sintagma baten bidez ematen dugu, lekua nola adierazten dugun, zergatik dira gauza hauek hain importanteak? Gero, aditzen sailkapena egiten dugunean, ikusiko dugulako, eta hiztegietan horrela azaltzen da, hautsi aditza esate baterako da, hautsi da, hautsi du. Hilda, hildu, bigundu da, bigundu du. Baina, hoien bikoiztasun hori esplikatzeko, gaur egun edozein gramatikatan, inkoatibo, kausatibo, oposizioaz hitz egingo dugu, edo berez gertatzen den zerbait, edo kausa baten eraginez gertatzen den zerbait. Aditz psikologikoetan, norbaiten sentimentuak, gogo egoerak adierazten dituzten horietan, esperimentatzailea eta gaia edo estimulua baldin baditugu, bi argumentu horiek izan daitezke da aditz baten bidez ematen ditugunak, edo du aditz baten bidez ematen ditugunak, edo zaio aditz baten bidez ematen ditugunak. Eta gauza gaur horrela esplikatu behar dira. Besteak beste, horrek garrantzia handia duelako, gero, garri, gailu, kin, ki, kari, kizun, horrelako atzizkiak aztertzen ditugunean. Aditzari lotzen zaizkion atzizkiak diren neurrian, esan dezakegu eta horrela esatezan, edo ez, du motako aditzak direla. Baina kontuan izan behar da, du motako aditz horrek bi argumentu baldin baditu, edo argumentu bakarra baldin badu ergatiboa, atzizkiak argumentu horietatik zein xurgatzen duen, zein hartzen duen bere gain. Ta alderdi horretatik, isak i garbitu edo ikusi edo berotu baldin bada aditza, berogarri, garbigailu edo beroki, isak agente edo kausari dagokio. Jaki, ikuskizun, eskari, i absolutiboari, objektuari dagokio. Eta hitzak ondo sortu nahi baldin baditugu, hori ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da le-tzaile, eta hau da azken apello, le-tzaile atzizkia ondo esplikatu nahi baldin badugu. Le-tzaile azkueren garaitik izan da sufijo agente. Eta bai, euneko, ez dakit, 80, 82 edo 85 horrela da. Atzean dagoena, aditz transitibo bat da, bi argumentu dituena, nork zer eta le edo tzaile dagokio nork horri. Baina, eskiatu ere izan diteke oinarri. Eta eskiatzaile esaten dugunean, eskiatuk argumentu bakarra du. Agentea da hori bai, baina argumentu bakarra du. Aldiz, jasan esaten dugunean, jasanek bi argumentu ditu, baina ez da agentea. Norbaitek zerbait jasan esaten dugunean, hori esperimentatzailea da. Beraz, jasan ezin da esan, barkatu letzaile ezin da esan agentiboa, edo sufijo agente denik bakarrik. Esan behar da, edo agente argumentua duen aditz bat, euskeraren kasuan du laguntzailea izango duena intransitibo ergatibo duna edo transitiboa izan daitekena, edo aditz psikologiko bat du motakoa, esperimentatzaile gaia argumentu egitura izango duena eta esperimentatzailea izango da, eta aldiz, iraule, iraun du esaten dugu, baina iraun aditzak ez du argumentu agenterik, barne argumentua du. Urak irakin du esaten dugu,
baina du aditza izan arren horrez dago agenterik, hori barne argumentua da. Eta benetan tzailek nola funtzionatzen duen kontatu nahi baldin badugu, behar dugu argumentu egituran eta aditz laguntzaileen sailkapen on baten edo oinarritutako deskribapen bat. Bueno, eta hor utziko dut, eta gainerakoak garri eta kor eta bestelakoak. Bueno, beste puntu bat azalduko dut, goizean Pelok esan duenez, badaudela norbaitek hartu nahi baldin baditu zerbaiterako arauren baten bateko edo, erreferentzia adjektiboak eta adjektibo erreferentzialak. Eta hor, Euskaltzaindiak badakizue bere garaian, 82an okerrez baldin banago, eta horrek esan nahi du, araua landu eta idatzita aurreko urteetan edo egin zela, esan zuen hitz elkarketaz ari zela, aukera paregabea eskaintzen du oro bat, erdal izen gehi adjektibo erreferentzial egiturak ordezkatzeko, izen elkarketak eskulan, trabajo manual edo trabail manuel, edo hau literatura oral, literatura oral esan beharrean horretarako zerak. Eta horretaz, asko argitaratu da, asko ikertu da, ez bakarrik gure artean, Igone Zabalaren lanak, edo Xabier Arkoiartia Goitiarenak, beste hizkuntza batzutan ezin duzue pentsatu, zenbat doktore tesi egin diren, azkenengo dozenerdi urte hauetan, hizkuntza erromantzez, edo inglesaz, edo alemanaz, edo errusieraz, eta bar. Orduan, horrek zer behar du arau hori osatzeko? Gaur egun guztiek onartzen dute adjektibo erreferentzialez hitz egitean edo erreferentzia adjektiboez hitz egitean, ze Euskaltzaindiak emandako arauaren arabera erreferentzia adjektibo beharko luke eta ez adjektibo erreferentzial. Bueno, araua gomendioaren arabera, erreferentzia adjektiboak izan daitezkela sailkatzaileak eta tematikoak. Hau da, adjektiboaren eta izenaren artean egon daitekela sailkatze erlazio bat edo egon daitekela zerbat argumentuaren osagarri buru horrelako erlazio bat. Teoria ekonomiko edo arazo politiko esaten danean, horiek sailkatza arazoa nolakoa den, zemotatakoa, teoria zeri buruzkoa den, aur literatura esaten denean literatura norentzat den, edo eskulan lana zertaz edo nola egin den, horiek guztiak sailkatzaileak izango lirateke. Baina elektroi garraio, virus infekzio, zelula zatiketa esaten denean, zelula zatiketa da, zelulak zatitu dira, beraz, barne argumentua, virus infekzio agentea, virusek sortutako infekzioa, edo elektroi garraio, elektroien garraioa barne argumentua. Horiek izaten dira, gertaera izenak. Euskeraz, badugu, atzizki bat, adjektibo erreferentzialak edo referentzia adjektiboa sortzeko balio duena tar, eta LEF batzordeak, garai hartan LIF batzordea zenak, gauza hauek aztertu zituenean, 80ko hamarkadaren amaiera aldera, 80ko lehen urtetan, orduan eztabaida zen, baina tar elkartu daiteke izen bizidunekin, bizigabeekin, garbi geratu zen baietz, bizigabeekin baietz, eta horrek indar hartu du urtez urte, eta gaur egun baditugu txori gautar edo hegazti gautar, lehoi itxastar eta bar, eta horiek sailkatzaileak dira. Hor gautar eta itxastar, gauez dabilena edo itxasoan bizi dena, horrelako kontzeptuak adierazten dituztenak. Baina zer gertatzen da tematikoak direnean? Eta horre esate baterako, Igone Zabalak garbi asko proposatu du, eta horrelakoak terminologia zientifikoak dira, Newton-dar legeak, zatiketa zelular, aldaketa molekular, eta horiek baditugu gure korpusetan, horiek gaitzetsi egin beharko genituzkela, eta horri bidea itxi. Eta esan, euskeraz, argumentuak adierazteko, edo genitiboa erabili dugu, edo hitz elkarketako lehenengo osagaia erabili dugu. Eta hori horrela da, gure tradizioa horrelakoa da. Beraz, Newtonen legeak bai, Newton-dar legeak bai ala ez. Zatiketa, zelula zatiketa, zelulen zatiketa bai, dudarik gabe, zatiketa zelular, molekula aldaketa, molekulen aldaketa bai, aldaketa molekular, horixe pentsa dezazuen, eskerrik asko.